Laben ekimenez, 2025ko urtarriletik aurrera, lanera modu jasangarrian etortzeak saria izango du Beasaingo eta Irungo kafen. Etxetik lanerakoa eta itzulera, oinez edo bizikletaz, garraio publikoan edo autopartekatuan egin eta ibilbide horiek erregistratzen badituzu, zuzeneko saria jasoko duzu. Gainera, enpresak sarietarako aurreikusitako 10.000 euroko aurrekontua bikoiztu eta 2025erako 20.000 euro inbertitzea lortu dugu. Horrela, oinez edo bizikletaz egindako 40 bidaiako, Goierri edo Bidasoa eskualdeetako kirolden ezberdinetan kontsumitu ahal izango duzun 10 euroko bale bat jasoko duzu. Beste modu batetara esan da, 20 egunen buruan bale bat eskuratzeko aukera daukazu. Garraio publikoan egiten baduzu, 60 bidaia edo 30 egun beharko dituzu. Eta aldiz, autopartekatua baliatzen baduzu, 100 bidaia edo 50 egun. Ibilbideak erregistratzea oso sinplea da. Soilik, mugikorretarako Cyclogreen aplikazioa deskargatu eta CAFWIN kodearekin erregistratu beharko gara. Ondoren, ibilaldi bakoitzaren hasieran eta amaieran sakatuko dugu. Jasangarritasunaren bidean, eman pausoa.